argiaren kalitatea kontrolatzen laguntzen diguten elementu guztiak dira argistapenerako osagarriak. Langintza horretarako material asko dago. Ikus ditzagun banan baran fokuen euskarrietatik hasita. Foku bat nahi dugun tokian eta altueran kokatzeko gehien erabiltzen den aparatua fokuen tripodea da. Oro har tolestagarriak izaten dira eta pisu txikikoak bi metroko altuera hartzen dute gutxienez. Eta oinak zabalik dituztela nahiko egonkorrak izaten dira. Egaltxoak metalezko lau xafla dira. Karkasa zirkular bati lotuta daude. Karkasak duen mekanismo bati esker, egaltxoak biratu egin daitezke fokuaren ahoan. Horrela, egaltxoak itxiz edo irekiz argiarekin jolaz dezakegu. Konoak argi sorta estutzeko erabiltzen dira. Inbutu itxurakoak dira. Argi sortarekin zirkuluak edo elipseak egiteko erabilioi dira. Dendetan, neurri askotako konoak aurkiditzak egu. Banderak metalezkoak edo oialezkoak izaten dira. Fokuen ondoan kokatu hoi dira argi sorta mozteko. Banderek Egaltxoek baino itzal markatuagoa egiten dute. Pantailak argi iturri baten intentsitatea edo kalitatea aldatzeko erabilioi dira. Ez dute eragiten argiaren kolore temperaturan. Egia esateko, edo zein gainazal erabil dezakegu argia errebotatzeko edo zabaltzeko. Hori bai, kontuan izan behar dugu, lortzen den efektua erabili dugun materialak argia islatzeko duen ahalmenaren araberakoa izango dela. Dendetan amaika koloretako gelatinak aurki ditzakegu. Eun tonalitate baino gehiago daude aukeratzeko, kolore indartsuetatik hasita, pastel tonuetara. Gelatinen artean daude fokuen kolore temperatura aldatzeko erabiltzen direnak. Fokuen argia eguneko argi bihurtzeko, argi artifiziala argi natural bihurtzeko, alegia tonu urdineko gelatinak erabiltzen dira. Alderantziz, eguneko argia argi artifizial bihurtzeko tonu laranjako gelatinak erabiltzen dira. Dentsitate neutroko gelatina argiaren intensitatea gutxitzeko erabiltzen da. 0,2 ND motako gelatinak diafragmaren puntu bat gutxitzen du argiaren intensitatea. 0,6 ND motakoak bi puntu. Dentsitate neutroko gelatinak fokuaren aurrean naiz bideokameraren objektiboaren aurrean koka daitezke. Fokuaren aurrean kokatutakoek foku horren argiaren intentsitatea gutxitzen dute. Bideokameraren objektiboaren aurrean kokatutakoek berriz dekoratuko argiztapen guztiaren intentsitatea. Birikak argi iturri baten aurrean kokatzen dira ondo batean argi eta itzal nahaziz osatutako irudiak eratzeko. Gehienetan metalezkoak edo zurezkoak izaten dira, eta zerbaiten forma izaten dute. Zuaitz baten adarrak, pertsian abat, goboak metalezko xaflak dira, irudi batez zulatuak. Fokuaren aurrean kokatzen dira, ondo batean proiektatzeko diapositibak balira bezala. Argistapenaren erregulatzaile elektronikoak argi iturri baten argi fluxua erregulatzeko aukera ematen du. Aparatu erregulatzaile horiek zuzen zuzenean eragiten dute lanpara elikatzen duen tentsioan. Horrela, lanparari tentsioa gutxituz, intentsitatea gutxitzen diogu. Horrek, lanpararen argiaren kolore temperaturan zuzen zuzen eragiten du. Izan ere, zenbat eta tentsio gutxiago eman lanparari, Orduan eta tonu gorriagoak emango ditu. Plato gehienetan argiztapen sistema sabaitik zintzilikatutako parriletan kokatuhoi da. Hainbat barraz osatutako sare bat izaten da parrila. Bertan kokatzen dira fokuak. Fokuak kokatzeko altuerarik egokiena iru eta lau metro bitartekoa da. Argistatzeko tresnen zeregin nagusia behar den argi kantitatearekin eta kolore temperatura egokiarekin dekoratua argistatzea da. Bertan antzeztuko den eszenari erabakitako ezaugarri dramatikoak emateko. Horregatik, kasu bakoitzean egokien datorren tresna erabili behar da. Jarraian argiztapen plan bat nola antolatu eta estutasunetatik arrakastatxua ateratzeko hainbat hamarru ikusiko ditugu foku baten argi gogorra gainazal zuri baten kontra edo sabai zuri baten kontra errebotaraziz, argi barreiatuak sortzen duen efektua lor dezakegu. Sukalde bateko edo ikasgela bateko fluoreszente instalazioaz balia gaitezke, dekoratu hori argi leunez eta itzali gabe argistatzeko. Bideokamerarekin grabatzerakoan, dekoratuaren argistapena behar bezala ikusteko, bideokameraren beraren LCD pantailaz baliatuko gara. LCD pantailarik ezpalu, alboan monitore bat izatea komeni da. Izan ere, ikusgailuak ez zoidu argiztapena zehaztasunez erakusten, eta ezenari, zuzenean begiratuz gero, gure begiek grabatuko den eremua baino askoz eremu zabalagoa ikusten dute, zehaztasuna galduz. Dekoratu bateko argiztapena urria denean, zurien balantze berria egitea komeni da, irudi egokia izateko. Izadiak dekoratuetan aplikatzeko moduko ideiak ematen dizkigu. Esaterako, foku baten aurrean zuaitz baten adarraren itxurako zerbait jartzen badugu, grabatutako irudian kanpoko zuaitz baten itzala izango dugu. Gainazal garden batean, hainbat zinta zerrenda, paraleloki jartzen baditugu, eta dena foku baten aurrean kokatu, kartzela bateko burdin sarearen itzala izango dugu.